Ideia originala zan Londresen amodiozko istorio bat egitea. Baina Eibarren hasi nintzanean lanian, orduan bururatu zitzaidan, buruan nekan istorio hori hemen kokatzea. Orduan, elkarrekin egon ziren bi ideiak. Futbola eta beste trama. Orduan egin dutena novelan zehar hori izan da, bi tramak, elkarbanatu eta, bueno, hori, gurutzatu eta zentzu bat emon. Gainera, erabili dut futbola metafora bezala pertsonaien egoera emozionala deskribatzeko. Novela hontan salatzen dira 20. mendean gertatu ziren, gertakera, larriak, tristeak eta ahastekoak. Baina nik uste dut gauza bakoitza bere garaian ikusi behar dela. Azkenean, egia oso gai importantea da eleberrian zehar. Egia presente dago denbora guztian. Batez ere gezur asko daudelako. Orduan, beti laguntzen du, egia aldez aurretik, esatea eta begietara begiratzea. Nire helburua bakarra bukatzea zen, hori lortu nuen, eta publikatuta dago, eta espero dutena da, irakurtzen duenak ondo pasatzea, ni bezain ondo pasatzea. Eta hori bakarrik. Danetik, ez daukat, genero bereziren bat gustatzen zaidana. Historia ondo kontatuta badago, eta ritmo onean, eta zeo zer interesantia kontatzen badu, aurrera. Ni, orduan, ez dakit, hasiera baten, influentzia asko, eduki neban, ez dakit, Lorca, Machado, Valle Inclán, Julio Verne, Umberto Eco, holakoak, klasikoak, ez? Baina niretako, inflexio puntu bat izan zen Cien años de soledad. Eta hortik aurrera, asko irakurri dut, eta, danetik gustatzen zait. Ez daukat problemarik. Eta zinema mundua ere asko gustatzen zait, orduan, hortik inspirazio asko ere hartzen dut. Askoz ere gehiago kostatzen zait euskeraz idaztea erderaz baino. Orduan, hau hasi nintzanean, ez nuen zalantzarik izan, ez nuen planteatu ere egin, ze niretzat zan lehenengo novela, duda pila bat nituen, erronka pila bat, trama gertatu, osea, prestatu behar nuen, pertsonaia garatu, zailtasun asko zeuden, eta hizkuntza beste zailtasun bat da. Eta edozein hizkuntza, erdera, hizkuntza, zailtasuna izan da ere bai erderaz idaztea, baina euskeraz gehiago. Orduan, momentuz ez dut planteatu, baina aurrera begira seguramente bai, gustatuko litzaidake.